Gu hirugarren deko ikaslea gera eta Txinparte irratiko irratsaioa egitera etorri gara. Ni Pelli Lekona naiz, guztiontzat oso ezaguna naiz. Badakizu ele batez. Hori duzu behar. Ni Gorka Urdin naiz. Ni Mikel Konde. Hori duzu behar. Ni Gorka Lekano. Salvame Deluxe. Egunon Txinparte irratiko entzule guztioi. Gaur, Pelli Lekona elkarrizketatuko dugu. Dakizunez, Pelli azken aste hauetan oso famatu bihurtu da bere amodio kontuak direla eta. Eta gai hori buruz hitz egiteko, Pipi Esterada eta Jimmy Jimenezaren hau etorriko dira Pelli hemen dagoela jakin gabe. Txalero bat bientzat. Kaixo, egunon. Kaixo! Zer iruditzen zaizue Pellik azken aste hauetan lorturiko arrakasta? Nire ustez gehiagizko garrantzia eman zaio, amodio sinple bati eta ingurukoek buelta gehiagi eman diote sekulako morbo sortuz. Nire ustez, Pellik benetako amodio aurkitu du azkenean, eta baita arrakasta ere. Lorpen hau inork ez zuelako espero. Horretaz gain, gehiago aprobetxatu beharko luke momentu hauetan bizi duen egoera. Ze agian, arrakasta hau tristura bihur dakioke. Olatzen gatik banatzen ari delako. Ez nator bat zurekin, esan duzuna puntakeria hutsa da. Zu izango zara, ni egoera hauetan aditua naiz, ergelarakoa. Ez, zu izango zara. Ez, zu! Ez, ni naiz aditua hemen eta gainontzeko guztia zu zara. Bai, eta nork apurtu zion nori Akilesen zurdua? Nik ez behintzat. Urrena zaharra zarenez korrikasi eta lurrera erortzerakoan hautsi zenuen eta nik ez nizun ezer bere ez egin. Baina zer esaten duzu albalena? Isil zaitez, kankailu. Bueno, egoera hau lasaitzeko babaz minutu pare bat iragarkietara. Aspertuta zaude mugikerreko ring-ringarekin? Bai, orduan bidali bang 69 eta horrela bang, txiki, bang, abestia lortuko duzu. Hau amaitu egin behar da. Horretarako, Matalazen kantua den artean abestuko dugu. Doli gabe, hiltzen niz, bizia siberuaretako ematen bakit. Agian, egin batez, jekiko dira egiazko siberutara. Egiazko euskaldunak tiranoa arrotzen oitzeko. Egiazko euskaldunak tiranoa arrotzen oitzeko. Metaurrekoen kaxa hartzean, Metaurrekoen kaxa, Metaurrekoen kaxa eta metaurrekoak 165 euro dira. Eta jakin zazue, horrelako besteren bat gertatzen baldin bada eta hartzen baldin badia zute berriro eta hautsiko baldin bada eta ez diot inor ikusten, behiratzen, esan berri batzuk erosi beharko didala eta behar baldin bada MP5 batekin betaurrekoak telebista, pantalla batzuk denatik izango dute. Behar baldin bada 1000 eurotaraino iritsiko naiz. Adero, entzun. Matu hartu da, joatzen. Ez da baita bost, orain. Hori da. Bat batean aberatsa.
Eta hementxe gaude berriz ere Peyiren gaia albo batera utzita. Orain, Gabonetako loterian dirutza handi bat lortu den pertsona batekin hitz egingo dugu. Gizon hau irakaslea da Txingudi ikastelan. Urtero bezala, Gabonetako loteria ale bat erosi zuen ilusionanterik gabe. Eta orain, txalo bero bat Bixente Iturriberriko Goikorretako etxasotxeari. Kaixo, egunon. Kaixo, zer moduz sentitu zinen bat-batiko dirutza handi hori irazi zenean? Bueno, nire ikasle bati erosi nien boletoa, Peyi irian zuzen ere. Ez nuen esperantza handirik ezer irabazteko, zen nire bizitza osoan zehar urtero erosi izan dut boletoren bat eta ez zait inoiz ezer tokatu. Eta ez nuen uste loteria hau berezi izango zenik. Bueno, sarien bat edo eskaragintza bat emango ezkiozu Peyiri, ezta? Bai, diru sariren bat edo jabuko urdai azpikoa. Erosi diot, aste batez hamaiketakoak egin ditzan, zenik dakidala gehien gustatzen zaion janaria da. Eta orain, lehen esan dudan bezala, horregako historialari bat edukiko dugu gurekin. Bera, Oxforden lizentziatuta dago. Ongi etorri bat, Joseba Agirrekomenzkortari. Kaixo? Ups. Noiz jakin zenuen historialari izan nahi zenuela? Nire etxea botazutan batek. Eta zergatik ba? Etxea botatzera joan bat, horrean 2018 urtean gertaturiko guduko aztarnak aurkitu zituzten. Kaskoak, ezpatak, hainbat gorpu. Aurkikuntza haiek jakindina sorrarazi zidaten eta orduzkeroztik Euskal Herriko historia ikasten eta aztertzen aritu naiz. Bueno, hau esan ondoren kontatuko altzen eguke horrean gertaturikoa. Bueno, gaur hartako frankoak, gaur egungo frantsesak, Zaragoza konkistatzera joan ziren eta bidean Iruñatik pasa ziren. Ikusi zutanean, ezin zutela Zaragoza menperatu, itureran Iruñatik pasatzean amorruz erre egin zuten eta biztanle gehienak hil zituzten. Ondorioz, euskaldunak sumindu egin ziren eta Karlomagnoren armadari garai hartako handiena eraso egin zieten, erretaguardian. Horregan, 1778 urtean. Bertan, hil zen Roldan, Frantziako gerrari famatuena. Beno, historia hau entzun ondoren joateko ordua iritsi zaigu, eta agur duzela Joseba jartzeko eskatu diguna abestia ipiniko dugu. Horregaz, 7-7-8 taldearen Nafarra abestia. Agur, Joseba!